Tengoan, eta bueno, beste gabe, 5 epaimahai egongo dira. Baloratuko direna gauzak izango dira itxura, patata ea nola dagoen, xamurtasuna, tipula, gatza, eta bueno, batez ere ea goxua dagoen edo txarra dagoen, garrantzitsuena. Eta bueno, beste gabe, hasiko beraia, txarrik ez, baina batuko beak, beste batzuk ez zaino beak. Bueno, eta beste gabe, epaimaia aurkeztuko dituen, batzuk sukaldariak eta beste batzuk piraten lagunak. Bueno, epaimaia gerturatu gutea, Aritz Varela. Alberto González. Alberto. Hauek pintxozaleak. Alaitz Agirre. Txalo bat, Gema Jauregi. Eta Zigor Urizar, barkatu. Eta beste gabe, igual musika pixkat, eta probatzen ostean. Bueno, eta azkena, 17 tortilletatik goxuena gure epaimaiaren ustez. Hemen dago ere bai. Eta bueno, ez balma jun. Maria Jesusek esango dugu zein den. Marjani. Lanean dago, berea da bakartuko dugu. Zorionak. Txalo fuerteagoak, mesedez. Bueno, mila esker guztiei etortzeagatik. Hau izan da